Roberto, gaurko bigarrengo platera, baina gaur bigarrengo platerako da gaur sorpresa handia. Itzela, ezta? Bai. Norbait dator gure gara. Bai, etorri da nerekin gallegoko ekipuko Julen. Julen. Bai, eta Hola, ez zer dakit da sartu dela. Bai. Julen. Hola. Kaixo. Txaldean. Berdin. Mentxe, diturengoa baitar, ezta? Diturengoa, bai, Hizkuntza laneran, bai. Bai. Hori da, berekin lanian atzabiltza, Ipuan, Bai. Bar Gallegon, eta Bai. gero baitare, oan, Ba, berrian, Larrainan, ezta? bai, Larreinan. Berrien. Atope zabiltzazte, Atope, Bito, bito. ari gara, Bai. Eta gaur gurekin laguntzeko Bai. prest baitar, ezta? Bai. Hori da. Jarri, hemen, Bai. aldamenean, eta hasingo geha. Gaurko platerean izena, nola da? Solomon Barkalua emar dugu, patata panadera, Bai. tipula konfitatu eta piperra konfitatukin, eta gero bukatzeko baratxuri salsa. Saltza bat. Oso, Konfitatua hasingo hori geha. ere. Konfitatua baitaren, bai. Gauza guztiok konfitatu ditu Julen egia, Bai, gallegoan. batxe esplikatuko du nola egin ditun. Osagaiak izan momentu batean, tipula konfitatuta, patata konfitatuta, piperberdia konfitatuta, bakailaoa, eta hemen baratxuiakin egindako saltza. Listo, osagaiak izan ditut, eta orain martxan hasiko geha, ezta? Hori da. Bai. Bale, Julen, zure momentua da, bai. Tatu dugu piper berdea konfitatzen, Bai. esua bajo, Bajo, denbora hundit, bai, bajo, tipula berdin, bai, eta patata ere bai. patatare bai. Bai. Oliotan tapatu, Bai. eta lasai Oliokan utzi tapatu eta horretan. lasai, bai. Ondo. Hau, nola, denbora bizkat amakin, Bai. ba, ekarri ditu bizkat eginda, ezta? Hori da. Hori guan, beretu bakarrikan hemen. Hori upizko batekin. Bat nemizko patata. Hiru Hiru. xer edo lau xer. Hori, bai. Utsi gura bera arrazio bat horrela egiteko. Bai, pili berantzeko. Hori da. Hala da. Nahikoa, hola nahikoa. Hori da. Eso, azpi. Julen, zurekin da bilela zenbat urte dira? Pare bat urte hola? Bai, urte pare bat. Hemen jarri deuz, gorrituko dugu bakaila hau, ezta? Bakailao Berotzen gorrituko danean, dugu, hori bai. olio pixka jarri, zeiton berotzen da. Zukaldaritzako ikasketak egin dituzu? Ez, haitunez gehiago kamarero. Ah, bai. Bai. Ni apuntu nintzen sukaldaritza egiteko, baina ez zen posible esan du, apuntze. Tokirik Etia, etzelako, etzeolako bai. tokikan. Bueno, baina egia zan da, zukaldari bate pixka jakitia da, ba, Egi ikasi dut osabaken gero. gero Etxean, ikatzen. bai. Beha hoia igual, ezta? Bueno, Hori da. Bueno, ordu markatzeko berotzen dugu oliua. Hartuko dugu bakailua. Nemiziko azpiko alderditik. Bueno, erran behar baratxuri salsa konfitatzeko gauz bera egiten dugula. Baratxuri jartzen ditugu bere azalakin, Bai, oliuan. Ordo bat edo hola. hori da. Ondo. Hora igual, buelta mango diot, zei. Bai, manen Bakale, diote. berdin dituzu. Hori da. Hola, Bueno, eta momentu honetan baita ere, Julenei eskerrak nahi dizkiot eman, gaur etorri dalako zerratikan, aste guztian egon da inauteritan, iturenen, eta neka inda, baina, bueno, gaur esan zuen hitza eman zuen azkeneko gunean etorriko zala, eta bai etorri da, ondo pasadu mutilak. Gaztia, eta, bai. jantzen ondo ez. Inauten esperon beti, Zeruan beti, bai. aste guztia jai hartu duzu, baina gaur etorri zea gure gana hori. Aztelen pixatu. Ja lana tokatzen da. Hori da, Inautikak auto ondo. ondon. Ondo. Inauteriak ondo zatu dituzu? Bai, gustura, beti Gustura. bezala. Bai, Ze ondo, ez da? bai. Julen zuk dezu iloba. Hilo badakoak, Iloba. bai. Arreban semizarna eta iloba zarna dentikan. Ah, esan egota balen Konfiterra. Hori ere. Gombitu horko izupilire duen urteko?
Bai, aurtengo Datorren- inautik pasatu direia, mina heldu Datorren urteko urtean. gonbitu zaute denak. Hori da. Eskerrik asko. Nahi duna, joan, Hori da. izautzeren inautik. Eta nola, konbidatuta gaude, iturenetikan Zubieta, ala Zubietatikan iturenea, o nola? Iturengo Iturengo gunean, ezta? Ni nola itxunengo nintzen, pas itxungo egunera. Gero Zubiter ere bai, nahi bezu, Ondo. Bi eguna Eta hori bazate, galditzen batzate, itxuneko eguna, zubiteko eguna, egun guztik Gustatu antxe. ezkio? Bai, barkatu. Hori da, bai. Daukagu. Soloma, eta gain Eta sartuko labean sartu, labean. ezta? Pixka bai, Vale. jarri bat diot, gatza puntxe bat, Bai. Eta daun bezala labian, ezta? eta dagoen bezala labean. Hola, oli gutxi Oligua. bat. Eskerrik asko, Julen. Eta Eta labian. Egun da, 80 gradutan dakar, ezta? Hori da. Sartu. Hori. Vale. Oso ondo. Hotz, bost bat minuto, 6 minuto, ikusiz nola dagoen xoloma, segun ze tamaino daukan, zanen da minutua gotxu, minutua beti, Ba, entzun duzuen, 5 minutuan Eta- zaion gogea, eta bere ala gatoz. Zer bitzen, a ber, a bakutu. ber, itxura, itxure derra, Hori da, barrutik inda, bai, oso ondo. Vale, nire burua dut apuntu izan. bai. Bueno, pues guain, ateko dugu, hala, nola hartzen duten, Dotore, dana batea. Dena Osoikan, batera. bat, bita bat, hiru. eta hola ez. Vale, beru badago. Orduan gain berotu, ordu pizko saltza pili. Bai. Saltza izazte, baina botatzen berotzea, baina hau espiratu behar da, Julen nola egin Bai. duzun? Batzu jugu baratxurik bere azalakin hori, konfitatzen, Xo, bai. Gero atetxugu, eta zuritu. zuritu eta indugu xatu, gero esne gaiakin nasi. Eta bat itxo, gero, saltzatetzeko. Ba, bi osagai hori bakarri dazka, ezta? Esne gaina, Bai. eta baratxuia konfitatua olio pixkatekin. Bai. Ego batza ikutua. Eta gero batza. Abira, Ba, oso ja berua dago. ba, erritxa eta itxuraz goxua mordu saltzan ere, bai. Eta gain. Jarriko dugu. Hori da. Bakal jutik adetzen den bezala saltza. Eta mentzu daukazu. Olio. Bai, momentu bat. Oso ondo. Eta hori Bezala, batuz. hori tastatu baino lehen gure xefaren azken ukituak izan, eta listo. Eta gogorazi baita ere interneten gaudela, nahieran. Zuen nahi zuenean, klikatu, eta bai gure webgunea ikusi, berak badu baita ere, 3 gube bikoitza, algallego.com. Hori da. Hori da. Eta Twitterren ere baduku gure txoriene jasta, ezta? Bai. Jasta. Eta guk ere bai, gure jazta membrilloakin, Bai? denentzat. Hala da? Bai, jazta membrilloakin, Jazta membrilloakin. bere intzako dugu saltzeko. Twitterren kontua di hauek. Jastan txorienen, ezta? Hori da. Orain gure xefaren azken ukutuak izan, da bere lan dator. Patata, tipula eta piper berde konfitatuak salteatu. Bakailaoa oliotan buelta eta buelta egin. Guztia labean sartu. Baratxuri konfitatuaren saltza berotu. Perrexilarekin aurkeztu. Dastatzeko momentu iritsi da. Pues bai. Ikan. Hau, razillo galanta, Bai, arra, razilloa. Patata eta guzti. Zaraixa. Pinpina dago, Eta asko gustatu zait salsa baratxuriarena. Bai. Bai? Oso goxua.